Arratsalde on ikus-entzuleok, gaurko saioan Bankara joango gara eta La Jose zentroa hurbiletik ezagutuko dugu. Bertan elbarritasun anitzak dituzten gazteak aterpetzen dituzte. Eta horretaz gain, Zutiken azken kantua ere proposatuko dizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Mendiz inguratua den Bankako herrian aurkitzen da La Jose zentroa. Bertan elbarritasun anitzak dituzten gazteak laguntzen dituzte urteko 365 egunetan. Zentroak lotura estua du Bankako meategiekin. 19. mendean serora batzuek meatzaireen alabei harrera egiteko gunea sortu zuten. Gerora tuberkulosia pairatzen zuten haurrak artatzeko etxea izan zen, eta 1986an tuberkulosia desagertuta, elbarritasun mentalak eta fisikoak dituzten gazteak laguntzeko zentroa bilakatu zen. Gaur egun Florence Gazteluk zentroko zuzendariak azaltzen duenez, 7 eta 28 urte bitarteko 30 haur aterpetzen dituzte. Gehienek autismoa pairatzen dute eta haien beharrak bereziak dira. Haur bereziak dira behar konplexuekin eta horiek laguntzeko diziplina askotako profesionalak dituzte. Et donc on a une équipe pluridisciplinaire qui s'occupe d'eux au quotidien. Gehienek desgaitasun bat sufritzen dute burmuinean sortzean diagnostikatua. Beste batzuk ordea istripu baten biktimak izan dira. Une souffrance, un accident de vie aussi ça peut être. Medikuak, erizainak, psikologoak, hezitzaile berezituak, kineak, ortofonistak, egunero 50 langile baino gehiagok haurrak laguntzen dituzte. Horien artean daude Jenofa Alfarro eta Naroa Irazoki erizaina eta hezitzaile berezitua hurrenez hurren. Atsemaiten dut arazoen aldetik eta arrunt erlatibizatzen duzula. Eta bezinez goxo da egitea, ni heldu niz kanpotik, me hala ere motibatua niz egitea, zenta giroa ona da, gaztak kristonak dira, ez dute bat ere berdin funtzionatzen, me balio du ere denentzat azkenean. Hala. Da bezinez pentsatzeko manera bat aldatzen duena. Zaila ez bat ere, zenta hori haurrekin lan egitea, bon, haurrak eta helduak dira, baina ez da bat zaila, zeren hara, hori nik hori maite dut hastapenetik. Jenofa artamenduaz okupatzen den bitartean, Naroak besteak beste ariketa anitzak proposatzen dizkie egoiliarrei. Ebe lantzen dolarik ezartzea puzlea gauzan, lantzen du deia ikusi behar du zoin nun den, eta hori marrazkirik gabe azpian, beraz erran nahi duzenez formarekin egin behar duela gero ezartzean motrizitate fina landuko du, zenta behar da itzuli, behar da untsa sartu, eta gero bera gainera haiek ikusten dute ondokoak zer egiten duen, beraz sozialki ere bada zait pasten dena, batzutan ikusten duelarik bestea fitago egiten delarik enerbatzen da, beraz fitago egiten du, beraz haien artean estimulatzen dira ere, eta gero bada sozialki, ebe, ni haiekin elkarrizketan niz, beraz, ebe, flema dutelarik edo ez dutelarik lortzen galdetzen dute, beraz, lantzen dugu hori ere, galdetzea ez dugularik lortzen, baina niz gauza lantzen ditugu, justu ariketa tipi batean. Sûr qu'on est mardi? Non, on est mercredi. On est mercredi. Badira arrabost batzuk guk untsa soportatzen ditugunak eta horiek bat ere, orduan behar dut dira gordetu edo kaska batzu eman, depende. Beti moldatzen gira, egunean egun, zer arrabotsa, zer ondoan nor izaiten ahal den, noiz pastu, hori dena kasu eman behar da. Zentro honen onurak oso ongi ezagutzen dituzte Lu eta bere amak. Luk Rett sindromea du Bere burmuina ez da ondo garatzen eta urteak pasata bere egoera okertzen doa. Gaur egun laguntzarekin ibiltzen den arren ibiltzeari utziko lioke etorkizunean. Bere amak azaldu duenez, La Jose zentroak asko lagundu du bertan Luren beharrak entzun eta horiei egokitu direlako. Urte luzaz zentrora eramatea gibelatu badu ere, ez da damutzen bere erabakiaz eta gurasoei beharra badute laguntza eskatzea gomendatzen die. Et que vraiment j'ai bataillé des années pour pas la mettre, je suis très contente. Egunero itzalean mendi eder hauetaz inguratuak direnek lanean segituko dute askoren bizitzan argi pixka bat ekartzen laguntzeko. Arma Tiro Pum kanta eta bideoklipa plazaratu berri du Xutik talde lapurtar baxenafartarrak. Tunttunek Mikel Laboaren Laga Boga Seka kantari begi-kliska bat egin eta berau oinarri hartuta idatzi duen borrokarako dei bat da Xutik taldearen kanta berria. Ikus-entzuleok Xutiken eskutik doakizue gure gaurko agurra. Bihar arte!